berba da bontxe ziklo aldaketa bat datorrela etorri dela, eta, bueno, hor harrapatu gaitu, eta, bueno, guk gustora, baina ez da erasorik gertatu zaren goza bakarra baizik, eta talde askori gertatutako gauza da, eta nik uste roka gaur egun beste bide bat hartu duela, edo, eta pixkat mainstream puntu hori zeukana duena 25 urte desagertu dela erabat. Asko aldatu da, gero jotzeko lekuak ere bai, leheno guk gaztetxetan pilo bat hiltze ginean, oain ja sala modukoak dira, aretoak, ez dakit, beste espiritu bat dago, guk jaio gehan musika hori ez dugu berriz, guk osatzen dugu, kontzertutan, baina ez da berdina, eta, bueno, oain gauza hainbeste desberdina da, musika iteko eran, bai, iakin eta gauza horiekin, bueno, guk ere oain, gure musika, uste dut puntu horreta iritsi dela ja barruzteko, eta bueno, ez dakit. Lokatz pixka bat faltazio, Nestor, eszenari? Pixkat bai. Badago, pixkat, baina ja ez da leheno, ez da bai. Baina ja asko sofistikagoa da, argiak, eszenarioak, dana, musika antolatzeko taldeak bertan bai jaiotzen direna gaur egun, ez dira leheno bezala, gaur egun zaretan ez balin bazaude ja promozionatzen bezala, ez balin bakazu alde hori, visual hori, ez da musika bakarrik heltzen dana, azkenian, ez da mamila hori, musika ezakit. Batzuk dira asko, eskaparate bezala, musika gehiago, musika eta gero gainea itxura, ezakit. Gero jutzea kontzertura eta igual ez da inbesteko, bakizu, ez dakit ahi daka sustrai hori.